hausnarketa mota plazaratu dira, ze esaten genuen oso transversala da, ideiak anitzak izan daitezke, zer eman du? Gure jaialdian beti jaialdi tematiko bat da, eta beti azken batean ahalentzen gara gai baten inguruan sakontzen, ez? Beti interes orokorreko gaiak izaten dira, jorratu dugu zahartzaroa, umaroa, postglobalizazioa, eta aurten elkarbanatzea aukeratu genuen, ez? Beti gai oso zabalak dira, ikuspuntu askotatik jorratu daitezkenak, eta azken batean gai aukeratu genuen nolabait bizi dugun postpandemia egoera honetan, fluxu migratorioak, ekonomi desberdintasun handiak, ikusten genuez gizarte bezala elkarbanatzen, konpartitzen ez badugu nekez egingo dula aurrera. Orduan zentzu horretan gaia aukeratu genuen, eta elkarbanatzea edo partekatzea gaur egun zerikusian dauka sare sozialekin, bestetik jorratu dugu ze espazio konpartzen dugun naturarekin, animaliekin, esan bezala oso gai zabala eta ikuspuntu askotatik guztira 22 artista, 22 erakusketa getxo osoan zehar barrietuta eta irailaren bukaera arte zabal-zabalik dagoena. Artea udalerrian barrena zabaltzen da eta nolabait artea zuek eramaten duzue publikoaren gana, ezta? Harreman hori nolabait eraldatu egiten da. Bai, azken batean guk normalean arte ikusteko joan baru galeritara edo museotara eta asko kosta egiten da, ez? Eta guk hastapenetik aurkako bidea egin du, hau da, arteak kaleratzea, ezta? Eta bestetik bai, jaialdiaren ezaugarri nagusienetakoa esango nuke dela espazio publikoaren aldarrikapena, ez? Azken batean espazio publikoa guztiona da, beste modu batera ere bide daiteke, eta gaur egun ikusten dugu zelan privatizatzen ari den, zelan marka sartzen ari den, orduan espazio horren aldarrikapena, beste erabilpen batzuk emateko aukera eskaini nahi diogu jendeari. Ederto, Jokin, zure atzean apurtxo bat ikusten dugu, baina behintzat bisitatzera joateko gogoa pizten du, eta beraz, horixe, ikusleei bertara joateko gonbitea zabaltzen diegu. Mila esker, eta ondo segi oraindik ere gelditzen baita jaialdi puska bat. Eskerrik asko zuei. Ederto, horixe, Getxo foto jaialdiaren 15. edizioa, abian da oraindik ere, eta egitarau zabala dute, beraz, hortxe genion, plan ederra izan daitekela, plan kultural ederra izan daitekela.